Bizkaia pilotalekuan gara, gaur finala handia Ezkurdia alturaren aurka. Ez dakigu nork irabaziko duen, baina final zoragarria ikusiko dugula bai. Hemen gertatzen den guztia, zuei kontatuko dizuegu bideo zoragarri honekin. Badakizu, arpidetu eta malai bideo. Atera Uiokinek, luze, eraman Ezkurdiak. Bolea ezker horman sartuko da. Bueno, Joseba, aldageletan gaude, hemen daude zuen aldagelak, ja txapelarekin lasaiago kontziente zara, partio historiko bat jokatu duzula. Bueno, hendikan igual pixkatez ez, baina egizan barruan sensazioak gogorra zirela, bai fisikoki, bai buruz, ritmo handikoa, eta bain partio bukutotako bai jendek esan du ez, kriston partio izan dela, historian izan den hobenetakoa, Titin, Arretegi, beste Olaizola eta Juan, partio osonak izan dira, baina horien pare daola, eta egizan holako gauzak gustu entzuten diela. Gako asko egon dira, partia oso lehiatua izan da, erritmo ikaragarrian jokatuta, baina gakoa azkeneko partio horretan non egon da. 9-6, bapatean aurreratu zaizu, jokin zu momentu ordu arte asko agintzen ari zinen eta, baina momentu batean berak partidari utzi eta aurreratu egin zaizu. Zer pentsatu duzu orduan? Bai, jokin bezalako pelotari handi baten kontra ez bai oso hiltzen, esaten bezala kriston arrisku dauke, eta horixe izan da ez, 18-16 atzetik, aldageletatik etorri deskansotik eta saker remate indit, eta behintzat hor ja ikusiet pausutxo bat aurrein behar nula, partiu iraztea nahi banun, kaleo bale, eta behintzat nire erara jogatu ez, da galtzen banune nire nortasuna kantxan izin da. Eta gaur bai konfiantzakin sentitu naiz sakei erantzuten, nik uste ongi erantzun dutela, eta horrek konfiantza eman dit ez, eta nahiz da 21 berdintasunen behak izan sakea banun, esperantza ongi erantzute manun nik iteko tantoa. Orain nola aspatuko duzu?
Bueno, guain arkia faldu, juargar batin, aspaldi ateak gaude eta aprotxatu beharra dago. Bueno, Joseba, eskerrik asko, zorionak eta txoko batetik pozten gara zu irabazteaz ere, eta animo Jokini. Eskerrik asko, Mikel. Beno, tamen Bizkaia pilotalekuko kantxatik, ordo de konfetiak, baita jon ere lanpikaina egin duzion. Zer nolako bideo ateratzen denetik. Badakizu horrelako gehiago nahi badituzue, eman like bideoari, arpidetu kanalera, eta jarraituko dugu pilotaz gozatzen. Urrengo batean, non? Urrengoa? Nafarrenan finala, lehenago zerbait dugu. Segurazki bai. Bueno, asko disfrutatu dugu Jonez. Hori da. Zorionak Ezkurdiari, animoak Jokini, badakigu kolpe hartu duela, baina partio historikoa jokatu du, eta hemen txoko batetik. Asko maitu ditugu bilak, Bai. Eta batetik pozik, bestetik pena, baina bueno. Asko sufritu dut nik ere. Bai, urrengoan gehiago. Eskerrik asko egoteagatik. Apai. Apai.